Begiratu ze politak, Inaren zapatillak dira, bai, korrika egiteko erabiltzen ditu, egunean 8 kilometro, tipi-tapa, tipi-tapa, tipi-tapa. Eta hoi gutxi balitz, baita ere, dantzara juten da, espininitea, txakurra paseatzea. Zer, gutxi iruditzen zaizue? Ba, gure gaurko gonbidatuak 72 urte ditu, bai, eta egunero egiten du, hori dena, zapatilla hauekin. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Ina Agirre, ongi etorri. Zer moduz? Bai, berdin. Korrika etorri altzea gaurkoan ebai. Gaur ez. Gaur deskansu hartu. Gaur deskansu hartu duzu. Goizeko 8 kilometro egez alditu zuen gaur. Gaur lasai, orduan. Atzo egin jo, bai, atzo egin jo. Eta zitezu, beti goizian goizo, gero arratzaldeako bre bai guztien dezu batzuan korrikaldia, edo? Gustatzen zait goizen egin eta arratzaldea lasaixigo hartu. Baina, beti izta izaten eta orduan ba, arratzaldeotan egin dute. Eta nondik atatzen zuen beste denbora, zea, pilates, spinning, txakurra pasiatu, korrikatea, nondik ateatzen zuen energia hoitana? Geldioteko az naizelako. Ez, ez da? Ez. Beti korri egin, o txakurrekin atea, o batea, o bestea, o aktiba niretzako. Aktiba. Etza ikustatzen. Ikuste zaizu. Telebista ikusten esoitazu gutxion, osea, ez da? Etza ikustatzen. Zen badak zazu, 72 urte dazkazu, ez da? Ingoitut. Bai, zanine zidunekoa naiz. Egon seinalatukoa. Bai. Bueno, launak, ikusiko zuek gaur, gozogintza zemuz moldatzen zea, zukalden da ondo moldatuko zea, ez da? Bai, gustatzen zait zukalden jana preste eukitzea etortzen da nantzako. Ondo. Bai. Emakume fina. Eta gaina gustatzen zaite saltsa bat jarri ezkeo zala. Eseri eta gero lasai zea. Ondo, dana prestatuta, gero lasai hon zai. Bai. Bueno, badakizu nigande hontan aman eguna dala, ez da? Bai. Eta baitu lore zainak nola jarri egun platua lorek hemen, amen ebai, ane egundokuak. Eta gaina beste lore bat etorri zaigo, earki gaude. Salean, earki gaude, bai. Bueno, lagunak, ingo deuna da gozogintzai eman, ikusiko zu ze pastel goxu ingo deun, eta aldi berian ingo deu ikusita ikasi, Ina nondik noa ikusten da. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Ina garatuko izuet pausuz, nondik noa ebiliko gean, opiltxa hoiteko garen. Ingo deu beleneko opila. Dala, Oporton, baitare Lisboan, Lisboan pioa, ni Lisboan jaldet. Hane hona izen nian, leku guztitan, bastar guztitan, bueno, guztitan ez, baina gehienetan, saltzen dute hola opiltxo bat, hola pastel de natare bai ditzen zaiona, beleneko opila, ze gauza goxua dan, basaiatuko gea, horietako goxo bat iten. Eta hortako zein bihar deu, aurre ingo deu, ez nia infusionatu. Botako jau kanela, eta limoia. Eta jarriko dugu nontzi baten. Gero beste alde ingo deuna da jarabe bat prestatu. Azukre eta urakin. Jarabe prestakaunian, botako dugu esnian gainea. Eta gero, esni hori inbiar dugu. Ligatu gorringoekin, harto irina eta gari irinakin. Krema pastelera antzeko batin, baina finagoa inbiar da, bale? Eta limoian ikutuakin eta kanelakin. Eta berditugu hemen bakarrikan gorringoak, bale? Zuringo gateako ditugu, gorringo naztuko ditugu irinekin, eta ingo dugu bakarrema iten duen bezala. Infusionatuko arrautzeta bota, dena harrapatu, dena berrirontzira bota, dena ligatu, eta gero ingo ditugu ontzi hauetan jarri. Baina ontzi hauetan lehen da bizi jarriko dugu milorria azpian. Ez pegatzeko. Ojaldria, milorria. Ingo deuna da, hor dakat otgailuan, ateako dugu, kiribildu, moztu pusketatxo batzuk, hemen ondo jarri, eta hoi ondo da honian, botako dugu krema barruan, eta labian sartuko ditugu. Lagungarri bi gauza ingo izio. Bat, marmelada bat ingo diogu marrubina, platera eratzeko garaian azpin jartzeko, eta gero ingo dugu zuku bat hemen edateko, ingo deuna da marrubik
platanokin birrindu, bestalde azukre esnegainakin arrotu, eta gero gainean arbi batzu jarriko eskio, menta ingo deu txikitu eta esnegainai gaitu, eta kopatxo bat montatuko deu, pastelan ondo jartzeko. Goxoa izango bai, Bai, saiatuko gea goxo iten, Bueno, eta hemen lana banatuko ditugu. Bitu, marrubi hauek, inbi behar ditugu garbitu. Uretatik pasako ditut, ina. Bitu, hola, uretan jarri pixkat. Vale, hauek ere bai. Meneito bat eman hola, pixkat hola nahaztu. Eta bain ingo dugu, soberako ura kendu. Eta ingo deuna da, berde kendu, eta laukitxotan. Laukitxok. Vale? Bai. Batzuk marmela daiteko, eta beste batzuk gero batidotxua prestatzeko, sumito hori prestatzeko, vale? Bueno, eta aldi beren mingaina eman berdio, vale? Mingaina engrasatu. Bai, mingaina engrasatu, ni beti engrasatu eta gat batutan gehiagi. Bueno, kontai guzu, zenbat denboa zoaz ja korrik egiten, zenbat urte korrik egiten? Behandu hasi nintzen. Behandu hasi zinean? Bai. Bueno, eskerrak, ez da, bestela, Kilian Kornet, bezala, ziliko zinean. Berrogeita iru urtekin hasi zinean? Bai, deziditu nintzen. Jendia latze unian, zu hasi? Ni hasi. Mekatxila, man. Ona, eta nolatan gertatu zen hori? Beti gustatu zitzaiten korrika, eta nik astean itzenen lotxa zan korrikia. Bai. Hombre, sasoi hortan etzan ikusten nola hainbeste emakume korrika eta kirolak iten dalako gauzak iten, ez da? Etzan bide gorrik, etzan ezerri. Eta ordu nola hasi zinen? Desbente berrogeita irurtekin nola sartu zitaizun arra hori barrundazen ezuna tenga korrik egiten hasiko naiz. Ba, ikasteitan egin due krosa. Soziade batek antolatzen du krosa. Eta laun batek esan ziten animatzean litzen, eta, bueno, animatuko ginela biok. Bai. Santa Luzi eunen, eta aldatu zen eune, eta esan ziten. Ez, ni naiz animatzen, da esan un, jaketa 18 hartu deten, aurrea indardiat. Bakarrik, nelo txakiet guztekin, da denak inatean itz. Hola izan zen gaina, launa gabixatu, launa bea gelditu, eta zu bakarrik. Atzeatu intzan. Eta gaina eskerrak eman berko xiuz, horregatik antzua zain beste moak horrik, ez da? Gaina eskerrak eman berko. Bai, porque esan nun, jaketa animatu nintzen, eta beti nola gustatu izan du zaiten, ba, ez tetela utzi behar, aiketa, 10 kilometro. 10 kilometro zan krosori. 10 kilometro baino gorra da, ez da nik esateko, ikastitan du aldapaio, ketxi, aldapaio. Bai, ikastiketan lau gauza gutxi do, ez da? Gero beste goz bat, enula kasi intzaiatureiken. Ez? Entrenatu gabe, hartuta joan? Oain askotan bai. Bai, Eta zen musatea zen karrera hori, Bukatu nun. Azken xamar baino bukatu nun. Bai, Bai, eta hain nunen guztua, gero podiunea ere jozitean herriko bakarran itzelako. Bale, herriko aurren izan zinen orduan. Eta urte. Azkena. Gero zapatilek eman zizkitean, da, bueno, gero kopa bat eman zitean, Benetan? Beste baten kopa eman zitean, baina igual dio. Igual beste batena. Nei zuartako ilusioa entziten. Ona. Eta hortikan aurrea nola hartu zenion arra, osea, gogo, korrika. Etzinen gelditu orduztik aurrea? Beino beste bai gelditu ditzen. Batekoan kamineo beti izaten ez duzeo zerra inbeste urte, baina 25 bat urte igual emango txunik. Urtero. Hor, lehiaketan parte hartzen. Lehen urten gutxi goi nune. Bai, Zeratik. Oia, bajatu bakizurtek eta... Gero, anai hiltzitzaiten eta nahiko disgusto eman ziten arrek eta... Baina temosa naiz, eta esan dut, venga berrize, eta... Bai, lehenko ostiralen initune 10 kilometro eta jaiene bai. Bai, Eta astelenen hankan ezken gedi. Bai, agujetatana jartzaltzea zizu Ez naiz agujetatxue. Ez, Eta hanka nola zen dituen, esan dezu, nola... Nekatu kurrengo honen. Kargatuta. Bai. Eta italdezu gero estiramintuak eta bestiak eta, ez? Dio, espininea jun, ez da? Pilatesea. Pilatesea, mikatxila, man. Pilatesea. Oida, sasoia da kasuna. Baina ez naiz, egi edain behar nuke pixka bat estiramentuk eta hola hona dalako. Baina... Eta? Preparatuta aldekin ezik. Preparatuta hanka. Eta esan behar nizun. Eta holako sasoian mantentzeko, zu usten dezu gakotako bat bai dela kirola jarraitzi egiten. Bai. Nerezkoare asko dute. Ni gaztetan oso ahilen itzen. Bai, Gimnasiekin ibiltzen itzen pelota bezala. Bai, Ni baserrikoa naiz. Beizai jun eta ibiltzen itzen. Gelditu gabe. Gimnasiein. Eta korrikare bai, Ni baserri baten 11 urte arte ez nuen, karreterek eta zerre,
Batez, Pistan korrika joan baserria, bazkaduta korrika eskola. Brometan, esan de Kilianena, baino... Egia esan, hola, jaio esaten lekuan, eta esatezuna txikitatikan nahi gabiten zenuten hainbeste kirola ez da, eskola jun, bazkaltzea torri, bueltan, gio animali, baratza, pentsatzen gauza mordoa zen dituzela. Baserrikoa naiz eta tena ikasi nun. Behi egestene bai. Bai, Bai, segane bai. Dena. Dena imote zen Bai, dena ikin nun, bai. Nik anai badauket nire, baina 16 urte gaztegoa, eta nire amazana ure izatea juntzanen, inok etzekin behi egesten. Nik etzin ditun. Bai, Ni baserrin dena ikin nun, dena. Beno, esan behar da baita ere beti gustatu zait, kirola, baina aparte dena ikastea. Ja. Ikusitako guztia. Saltxera samarra eta gero kuriosa samarra eta... Ni kuriosa hoi badet. Gazpat ikusten malin badet ikasi gabe gelditzea etzai gustatzen. Ikusi eta... Eta probatu eta ikasi arte gaina horra ditu, ez da? Bai. Temosa. Niko izaten dut, temosa. Eta gaina hori izaten da, gauza gainek eta erresa dianien, erraz ikasten dira, baina gauzak ez dienien erresa, guendik eta xarma gehiago daka, ez da? Baina hor intentzio gehiago jarri, Intentzio gehiago jarri behar zaio, eta gogo gehiago, eta azkenian, gehiago entretenitzea, ez da? Bai. Ni aburitzeko denboraik. Eta dibes, baserreko lanetan, zertan gehiena gustatzen ditzaizuna? Neri, betiko amazanai launtzea bintzat asko egiten unik. Eta zerretan izun gustatzen, zerretan eskakeatzen zinean pixkat esaten. Bueno, sukaldetiken pixka bat alde zen. Porque aizpa bat nun eta are beti aindu, haitze zitzaiten da esaten nuni bano amendik. Bai, Animalekin hau eta konpontzen naiz. Bai. Oso animalizalea gaina nitzen, eta bueno, oaine, bai. Netzako baina animalik idie... Gauza arraia, ez da? Bai, animalekin, askotan gehiago konektatzen dezu pertsonekin baino, Ikaragarri ematen. Gutxio diskutitzea eta... Asko ematen du, Gutxio diskutitzea, asko ematen, Ikustia ondo daudela, jaten eman, gusto daudela... Aurreneko gauze, baldakizu zeiken eten goizen, hekita haidi bulta eman. Bai, hori de bai? Bai, aurreneko gauze. Limoi haude pixka bat hartzen dut, eta nik haidi buelta matea da netzako gehieneko, bai. Eta buelta txikila, buelta ondila, nolako buelta? Kilometro bat ola, bai. Kilometro txabat, Ogeigo, aldapaioz, bai. Eta txakurrak, zer razakoak bia? Ruskoli badakizu zer den? Ruskoli? Border collie, bai. Ila hundikoa. Hor pelikula intzuna. Vale, eta hori moitu inbiartzaia, ez da horiek behar dute. Ez da inmuitu, Osa, ez border collie ez? Ez, rose collie. Rose collie. Ila hundikoa. Ez zautzen nahi. Bai, nola da, hoi. Lasi. Pelikulak eta ez dikizu haitu. Bale, entzun da dakat, ez dut ikusi nihor sinefilua ez nahi segila zan, pelikula gutxi ikusitut. Betikuak, gabonero ikusten dianak hori, zera, solo en casa eta horietakoak, hori bai, baina ez da hortikan aurrea gutxi. Bale, eta, txakurrak, eta zeiten zu pasia berekin, kilometro bat, gutxinez, bat o bi txakurrez? Bestea da espi japonez. Eta hori nolakoa da? Entzun dezu, behin ere espi japonez. Japonez bai, eta espide bai, baina espi japonez ja... Da txurie... Bai. Txurie, 11 bakilola pixatzeko. Vale. Espi japonez deitzei eta espi alemane bada de raza. Gero behituko du internetan, a ber, guain, ze nolako da, kasi nahi dut eta. Hainbeste arraza daude gaur egune bai, Hoi ba. Eta, zenek irabazten dio, zenek, txakur txikilak handila irabazten dio? Bai, beste gamasei urte keikoa. Aldua da orduan. Bai, ia, xatu intzait eta pena mango di eta ze pena mango egiten. Hoi txakuroi da adoptatutakoa. Ruso batzuna da, izena du Bieli, ruso hemen da txurie, blanco. Eta ja orduan nahiko heldu hartu zen bere izenakin da dana. Lauterdi zituen, bai. Baina badi joa, zurekin urte asko orduan, ez da? Bai, ikaragarri txintxoa. Dozena bat urte. Izugarri txintxoa da, oso. Bueno, ikusi aldezu hau nola indeten, betu, honek irekin txiki bat eman du. Eta orduan ja ez nire infusionatuta gau, bai, limoia eta kanelakin. Eta hemen jarabia prest dakau. Ikusten da. Orduan guen ingo deuna da, jarabia naztu esniakin, hemen utziko dugu horrelaxe, hemen dazkau gorringoak irinakin, eta gerengo deuna da honekin ligatu, bale? Baina, lehen da bizingo duguna da, erreportai bat ikustea jungo gea, gero jarriko ditugu hojaldrek hemen, eta hojaldreia prest dakaunean, orduan nasketa ingo dugu, gainean krema botatzeko, bale? Bueno, eta marru bilak bai, zutan jarriko ditut hemen txe,
bale? Oso ondo, txukun eta garbi, bat falta zaizu, oso ondo. Jarriko ditugu hauek hemen, azukre pixkatekin. Oik ingo izkitzot? Oiek guan jungo gaitela, ze lehen da bizingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gara. Hoi, azukre pixka botako jo, eta hor karamel hori espeatzeko, botatzen diuna da ur pixka gainetikan. Hor hartzen dugu hemen ur pixkat, bale? Eta botatzen diot gainetikan. Zeatikan hola guain, vaporekin hasten da dena urtutzen, da hola etxeikun behatzen, bale? Bueno, martxan jarri dugu marmela da, hau infusionatuta dakago ere bai, eta ingo dugu, bota lagoieke bai. Eta ingo dugu da, erreportai bat ikustea jungo gea. Gazteizaino jungo gea, Txema Paskual dago gure zai, Artepanen, eta beste opil goxo-goxo bat ingo dugu. Oso antzekoa, baino Parisekua. Guazen ikastea. Kaixo, zer moduz? Txema Paskual naiz, hemenago Artepanen, Gasteizen, ja ezagutzen dauzue, eta gaur nator postre berri batekin, flan parisien. Bueno, pues hemen gaude obradorean, eta hemen daude, bueno, behar ditugun gauzak eta gozagaiak gure flan parisien egiteko. Dago moldea, eta molde beteko dugu edo forratuko dugu ore batekin. Hori nola egiten dugu? Ba, bueno, hemen daukagun orearekin, da, ore fermentatua, irina, ura, amaorea, estia, azukre pizka bat, eta legamia. Eta, gero daukagu, ba, gurin on bat, gurin oso testura berezia dauka, gure ostopila edo jaldrea egiteko. Egia da, hemen ez dela oso ezaguna, flan parisien, baina, bueno, Frantzian eta batez ere Parisen, hortik dator izena, oso ezaguna da oso ohikoa, eta gu ja, bueno, bidaiatzen, zaten olako pieza bat egin behar dugu Artepanen. Eta, bueno, frogak egiten, ikastaro batean egon ginen, eta bueno, zango, venga, animatuko gara, eta bueno, baduka bere puntua ongi ateratzeko, krujiente hori kanpotik eta barrutik guztiz kontrakoa, puntu hori kremoso eta delikatu puntu hori, da, bueno, oso prozedu berezia, batez ere temperaturekin. Zatituko ditugu olako moldearekin zirkuloak, eta honekin beteko dugu molde bakoitzean, eskuz, eta ikusiko dugu zuen da. Nobedade edo berrikuntza hau erakutsi dizuegu, Artepanen guk izaten dugu que nos va la marcha, gustatzen zaigula, bueno, gauz berriak sortu edo ikasi, batzutan, batzuk aurrera doaz, eta beste batzutan hor kajoian geratzen dira, ezta? Gure bezeroek esango duten, zenolako, bueno, ibilbidea esango duen gure flan parisien, baina nik uste dut geratuko dela urtetan, eta izango dela urtekin, klasiko bat Artepanen. Eta aldez aurretik sartu ditugu hausgailuan gure moldeak, gogortzeko, eta hemen prestatu dugu betagarria. Hau da, krema bat bezala, krema pastelera baino finagoa, esne gainarekin eta vainilla puntu berezi batekin. Ongi neurtzen dugu neurria, gutxi gora beha 1 gramokoa, eta garrantzitsua da orea hotza egotea, eta berriz betegarria beroa. Zergatik, gero, labean sartzerakoan mantentzeko estruktura eta bere moldetik ez ateratzeko. Ea daude hemen gure flan parisien, bakarrik faltatzen zaiguna da probatzea, guain zartuko ditugu, eta nahi baduzue probatu, akizue, Gasteizen, Artepanen, gure dendetan, zuen zain gaude. Hau Patxema, gora Artepan, eta egiten dezuen gozogintza, ogileak, eta gauza guztik gutanok elikatzeko eta goxatzeko. Ze gauza fina, Parisien pastela, Eta Txema, ieire bai, pastela bezain goxua. Bezarka da hondi bat, eta urren arte saiongo gaitu. Bueno, gurean jarraitzeko. Inberetena da, milorria hartu hemendikan. Hemendak hau, hemendikan hartu berde puxketa bat, horren oinarrian jartzeko. Bale, hau alde batetikan.
Eta beste alde batetikan, beitu, aldeu jarraitu. Txikitzen zeituko bai, dut. txikitzen, eta honean sartu zuzenen, bale? Ah, bale, Gero oso ondo. birrintzeko. Bai, Jarriko izut horrela kenduta. Ala lan bat aurreatzen dut. Hori da, honean Hemendiken sartuko aurrea dugu. botata. Bai, marrubik eta baita Platanoare platanoak ere, bai, bai. bik. Bai, bilak botako ditugu. Eta hemen beitu nola ingoeten, Eta hemen dakan miliorria, eta hemen batzuk esango zuen, normalen esango zen, borobil bat moztu, ez da horrela, ina, Bai. eta azpin jarri, ez Bai. da? Odo beha gindu bezala, borobila ondilloa moztu, eta hor jarri. Baina ingo dugu berezila. Ez arrotzeko gehiagi, palmeritak iten dian bezala, iten deuna da, milorriak kiribildu. Eta kiribilduta dakaunian, horrela xe, ingo ditutena da, puxketak, aurrenenkoak kendungo jo pixkat lehorra da olako, eta ingo ditut behitu, Bat, bi, hola xe moztu, eta guain, hola dakatenean, hola junguna izanpatzen, eta egiten da, hola ja mira. milorria daka horrela, eta beste Ja, aldea, bai, trampa, desberdin, trampa baina hola, politie, kuruzkario gelditzea, bai, kuruzkario gelditzea. Gainaz elegante hori. Elegante, goi irikitzako nean milorria hobeto ikustea. Hori da, venga, moztuko ditut hemen 6 pusketak, eta hola beste pusketa sobratu zaitena ja, ozgailuan sartuko dut. Bat, 5, eta honekin 6. Venga, hau listo, hau jarriko du, aldeu berriro luzatu. Ojaldrea bezala da. Ojaldria, bai, bezala gabe. 1000 hojas, milorria. Bai, Ojaldria, bai. Euskeraz milorria, bakizu Milorria. euskeraz, itzasko, ikasten ege hemen, bai, euskarazko egia esan sukaldian zenbat hitz erabiltzen genitun gazteleraz. Bai. Ba, patatata, nola patata euskeraz? Baina oaine patata. Luzagarra. Baina oaine patata esaten Bai, denik. patata, bai, kuke askotan, bai. Oio. Eta letxua nola esateu, urasa. Ah, Eta tomatia? tomatea. Tomatia hori bai. Ondo. Ondo esan dut. Tomatia, Ondo esan dut. Hori uste, igual egon beste hitzen bate bai, tomate eta egin. Zagar gorrio jakintzazu. Bueno, gurian jarraitzeko, hemen. Hortzu hartzietek itxarraka, hau martxan dakau, eta nik hauek jarriko ditu xapal, olio tanto bat emango dut azpin espeatzeko, eta gero krema ingoet barrun sartzeko. Eta jarraitu berdeu kontatzen gauzak. Adibidez, ze gustatzen zaizu gehiago? Espininitia, korrikaitea jutia, txakurran paseua, batekin gehiatu berko bazina, zinekin gehatuko zeina. Korrikakin. Korrikakin, bai, Bestia ze, Bai. bizikletan gainean geldikan, hobeto paisaiak ikusten da korrika. Korrika izango bazan, zintan gainean ez tezuiten korrika zintan gainean, ez da? Ibili nintzen zinta gainen, semea mina hartuta ekin unen polideportiboa. Ure jutezan polideportiboa zehatzea. Rehabilitazioa. Rehabilitazioa imerrazoken. Orduna, ure jutezanen zintan ibiltzen itzen da. Ez zaitzun gustatzen. Egia esan nire... Ez da nire... Ni beti, ni korrika, guain hasi berko nire uste korrika eta bizileta eta igeri eta holako egiten, baina beti hori iruditu zaizkit deportek pixkat errehabilitatzeko. Eta ni korrika egiten, baina pelota jolazteko. O igeri olatu agartzeko. Beti zeo zertako, ez da? Baina azkenian, egia esan, pixkat... Nekagarria, toki baten otezea. Bai, toki baten otezea. Gimnazio ere bai jutezea? Ez. Bueno, etxeen bauzkete. Bai, makinak eta... Dauket, biziketa estatika ebi egiten balin bauan. Zozein inbiar. Gero badako deportutxo bat. Bai. Eskainera giotzen beti gora. Bai, Amarraldiz, irureun da berrogei peldaino jotzitut. A ber, konta gori onda, Baina hori zeiten dezu, egun normaletan, o zeo berezia pasadako? Ebiai balin badu, da, hotzak balin banao, esaten dut. Bizilagunak esango bez, da, gora eta bera? Ez, bila da, eta ez da bizilagunik. Bakarri bizina izan. Bakarrik eta nahi. Hotzak dagoan garrien, telebizio bidaz pertuta balin banao, azten ez gora eta bera. Amarraldi ziken ikut, eta ja peldaino kontatuta dozket. Eta nik hori esan ditxo txiki batek, soka salto nahi biltzen zehala. Bai? Soka salto nahi, eta ze, aita, ama, zenbat, urtekin, eskonduko nahi, auro. Eta zititu zutrekin mainak iskiria, eta binakata. Salto nahi. Salto eta, listo, bale. Eta zenbat denbora aritzezea soka saltoan ibiltzen? A ber, oantxe 3 bat urte asko ez da izango 1000 indan hau. 1000 zer? Salto. 1000 salto? Galdu gabe. Geldiu gabe? Bai. Oain nuke ingo. Uita habilidadia. Oain segurasko nuke ingo, porque utzita egon naiz, daño. Minutu baten 160 bat. Minutu baten
Benetan, segundu baten 3. Illa. Ai, ama. Oida, habilidadia. Azpi-azpitiken pasatzen da soka, ez dakit nondiken pasatzen da. Hor truku edao, ez trabatzea. Bai, ez da? Geldiu gabe. Gelditu gabe. Hor, eskuai ematia bakarkan, hainbeste bidea, eta asila, mar. Eskuken nekatu ikindie. Bai, ez da? Mira, behin, buelta eman ezkeoz, beteta, hola, pixka bat berotu ezkeoz gorputze, berreun saltokin hola xe gorputze azten da betetzen da. Soa bexego, initun, 1000... Bai, Bimeño goiotan, bai. Truku eia hartuta. Hoi korrika bezala, korrika bitzezea hotzen, da berotutako nasko sobeto goitia. Korri. Egia esan korrika eta saltaka, honea etorri zan altxatu zutik ane bai neska bat ola, beste bota batzuko ola hemen azpian goma batzukin, doin, saltaka ibiltzeko. Sonatze aldizu, ikizaldezu segula. Ez, bai, baki nolakoa da. Etorri zan honea, eta egia esan, egia esan, salto itia zoze, eharra daka, gorputzak, piztu iteu, eta energia dantzan hasten dira, eta azkenian alaia da, ez da, alaia da, saltaka ibiltzia. Hoi da gauziko bena gorputzentzako. Medikamentuiko bena, ez da, hoi baino begoik. Ez da. Nik korri deportu egin detenen, nik beti zate, 10 urteken zitut, Bai, ez da. Hemen oteie, karo. Gainen daude, baina ondo eman da, ez da. Baino, bai. Ondo. Bai. Bueno, eta... Esan. Nik askotan ekin dut, guzarotzi azte bukaeratan askotan juten geha. Bai? Zaroztiken abitu, getaren atzetiken buelta eman. Atzetin ungoitikan? Bai. Trepetxo txiki badao. Bai. Atzekaldetiken ketari. Santa Barbaratikan, ketarritikan. Ketaritiken barrena, atze berez zarautze. Ona. Zure haiki ustetikan pasatu izan. Topatuko zendu, noiz, bai, ibiltzea, handikan, bai. Oain, hori jo aldeak ere bai jutea, hori jo nebakizu hor nola da onzea, txurrukaldeko hortatik errekandotik handa, hortikan ibiltzea, ez eta guda balden hor lasatxo ibiltzea. Hau lia botako izut, ez da? Bai, horrea botare bai hoi. Bueno, eta ni hemen ikuste zuen nola inaizen, zanpatu, eta gero bihatzakin. Ze politia izan jartzen, Bueno, saiatzen egin naiz hemen. Txetik etxarreka. Honek berriz oso usai goxua daukea. Horrek betu nola gatu zegoen hau, marmela. Ia ez da birrinduko, hola utziko deu, gero plateran jartzeko. Mermela da bezala egiteko. Bai, mermela da. Mermela da euskara zebak izun nola esatean? Ez, mermela da. Marmela da. Mar, bai. Ez da gitxasotik etorri da, Oi errexagoa da. Bai. Bueno, hemen txe, inbiarretena da nik hau ja goraka ekarri tutela, prest dazkatela, inbiarretena hau pixka prestatu. Hau, epela dakat, baina irekin txiki bat emango jot, irin baino lehenua. Eta gero ure botatzea jozu, ez da? Baina ez... Baitu, hau da eskatena hemen da, gorringok irinakin. Eta hemen dakatena da, jarabia, esniakin eta infusionatua. Guaingo deuna da, honea bota, hemengo bastar guztik eta paretak eta ondo harrapatzeko. Eta harrapatu orduko, berriro botako dugu bertara. Eta hor jaingo deuna da, ligatu xoa. Hau otza daula, ez da? Bai, nola kanpon utzieten pixkat epeldu intzaigu. Orduan, bero txiki bat emango diogu, guain lanen jartzeko. Bueno, eta azuk, adibidez, gaur gozo gintzai emango diola. Azukrea jate aldezu. Bai. Azukre gutxi o tokatzean ian? Ibiltzen detzuk hemenak utzi dezun azokre moreno hoi. Bale, Baino, bai. Azokrea jaten, bastar guztietan jaten dezu. Azokrea kafe hartu behar balin bazu botain da jozu. Botaite jozu, ez da? Bai. Osea, gauza amarguak eta etzaizkizu gustatzen, ez da? Ez, oso golosa izan aiz. Golosa izan zea, ez da? Eta, adibidez, elikadura aldetik anetare bai zaindu inbertzea edo nola moldatzen zea? Ez da bainera izan izentzeko problema. Ez, Hombre, holako movimentuak egin, ez da behin holako meneuak egin, ez da, gorputzian. Bueno, hau inberdeuna da guain hemen ondo nastu, nastu txiki bat eman, da gero horri iragatzita bota, Horrek gauze dauke ederra, moitxi izan denakin, gero nahi dezuna jatea o bintzat, libre daukezula. Dudi gabe, nire hortan guain goz, ondo, esate hue 40 urtetik gora urtero kilo bat, aita inbazea, eta nik gaur tenin ditu 40 urte, Maiatzan 13an, azte bete barro, osea, que ya, si behar naz, ya, paparra jaten da, gizontzeko, ez da, Bueno, eta ina, txapelketa, noiz da azkenengo lasterketa indezuna, korrika? Lilatoia. Biatloia? Lilatoia. Lila, bale. Bai, emakumen eunen oiken dara hemen Donostin. Eta, zen musatea zan? Ondo. Eta urrengoa noiz dakazu prez, urrengoa noiz dakazu? Urrengoa boi izangoa, ikastetan iken duena hori. Bale. Lehen 10 baino bain gutxixego.
Zenbatekoa, baina desberdinak daude. Ez, lehen beti izatezen 10-rekoa. Vale. Beti 10-rekoa. Beti 10-rekoa. Oen jarri due txikigoa. Bai, zuk eskatuta, edo ez? Nik gaztekan, hasi ginen zazpi bato. Nik esaten nien, nik zeikin berren neukela, porque nik uste malin badet ja akabo. Beak lehen agutzi. Bai, Bateko lana, hemen, nik komprenditzen dut, nik ez dakoet lanik, laniak jun behar duen. Eta gero, espero nire ditu die, eta ikastek die, eta niko hain dizen txukin dut. Hoxe dauke bentaja. Eta, Ina, markak, mantentzen saiatzen zea, hobetzea juten zea, ozein da, helburua? Iristea, eitia. Iristea, eitia, ez da? Hor, batzuk nik pasatzen jut bide gorri nola behiratuz da nik esaten dut. Nik ordularik ez. Atea eta nire zean bukatu. Gorputzako eskate izuna, eta espreñan bukatzen zu karrera, espreñan. Nekatu gabe batzutan. Nekatu gabe, baina bukaeran erritmori ondo bali mazuz indarra hartu iten dezu, edo... Bakitzu zer dauketen azkeneko esprini aldapatxo bat ikendu eta korrikia badauketela. Bai, Hoxe dauketona. Ona. Guain hemen behitu, Hamena ezi da loitzen hau, eta guain ja, loitzen azten nien, guain ezin dugu gelditu, eta gaina... Ez bakarrik erdian, bastarra, beste bastarra, bastar guztik ondo harrapatu behar ditugu, bestela arrisko hundila dakau grumito kateatzeko eta mostutzeko, Hoi kozinean haitu danak badaki gutxi gora bera. Bai, gutxi gora bera, krema pastelea bat, ez dakit, nola esatea, bexamela bat iteko. Bexamela bat itxiko ere, bai. Ia, gogortu zaigunean, ia zuteatik kanpola, lau vuelta eman, kroketak ita dituzu, zuk erra. Tarteka Zerrenak dituzu. Zerrenak. Urdai azpikonak. Urdai azpikonak. Eski bai. Eta erresa da, ez da. Ibiltzia da, aritzia. Jendea esateuna, nahi ez daizkit ondo ateatzen, karo. Behin dituzu, bizitzan, da ez daizu altea, normala, inberda behin da berriz, bizitzan, korrika bezala, ez da? Ba, zein behar dan, horra izan horiekin. Meneoa eman. Meneito, gelditu gabe. Eta gero, ateatzen genean zutatikan askotan, lagatzen dezu geldikan, eta berua dakagoen dikan da. Orduan, iten da, mostu, eta orduan, zutatik kanpo indeten bezala, atea, eta jarraitu beste pare bat minutu, ematen. Bastar guztik, eta dena hola, ondo giltzeko. Eta bueno, guain hemen dakaunez, ja, krematxua prestatuta, ingoituguna da, bete. Betu, ze gauza egarrein behar dago eguna, bai. Iepa. Haure, a ber, pentsatzen dana betetzeko eukiko etela. Inber dana da, danak ondo betetzeko, normalen goraino ez bete. Eta geho, soberan balin bado, danak pixka gehiago bota. Ordu repartitu. Askoten azten geha, danak goraino betetzen. Eta gero, azken dengua bate gabe, litze zaiko. Bueno, earki goaz, eta ni uste danantzako da hola hemen. Venga, azken denguantzako. Vale, eta hoi ja listo azkau. Labian sartuko ditugu. Bai, perfecto, erki. Perfecto azkau. Erki, txeatu dezu. Arki banatu dugu, ez da? Bai. Bueno, laben sartuko ditugu. Eta ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Eta zehazki noa jungo gea? Ba, ikusten zuen nola hainbeste lore ze polita dazkaun? Ba, lolik ekarri dizkigu, gorbea lore zaintzatikan. Nunda, boi? Ba, gaurko erreportaian jungo gea Etxabarri ibinara. Baina ondarri bin ebaka, eta bakite beste lekoen baten ebakaela. Bai, indaneakoak dira hauek. Ba, indanea. Bueno, ba, jungo gea berena, lolingana, eta ikusiko zuezen balore dazkan, eta ze politak, guazen bere gana. Ikustekoa da, oso. Ni erotzen juten aizarea, ikusteati bakarrik. Bai, no, goxatzearen. Ala da. Baina lorek bakarrik ez, animalik eta pitxik. Eta landare txok eta bestiak eta zuaizkak eta... Bai, bakoitzetik baina zu eraman etxea area gute zeanean, dana ezin, ondo aukeratu, eta zo ze eman. Kaixo, eguardion, Loli zein naiz eta Gorbeia Lorezaintza zentroan gaude. Gaur zer, maiatza dela eta aman egunerako idea batzuk emango dizkizuet. Bueno, lehen esan dugun bezala, maiatza da, lorien hilabetia da, eta lehenengo igandean aman eguna da.
Aman eguna dela eta, erakutsiko dizkizu eta lako idea batzuk gure amatxori zeo paritzeko, eta lehenengo egingo duguna da lore xorta bat. Ziste, guazen astera, lore xorta goxo bat, erresa egingo dugu, amari betiro paritzen ziren klabel xuri jauek, egia esan oso politek dire, txukunak, garbilak dire, baina, guk koloretsuagoa egingo dugu gure lore xorta, klabelakin, hiperikum hauek oso politiak dire eta gainera gero lehortzerare politiak dire. Ze gehiago jarriko diogu aleliak, beira ze politiak diren eta zuek ezin duzue baino. Usaia dakete, zer gehiago krisantemo hau, berez krisantemoak nahiko fama txarra du hemen, baino krisantemoa berez margarita bat da. Eta begira, hau da, kanpotikan berde, alako berde fosforito bat bezala, eta barrendikan arroxa ateratzen da gero. Oso polita baitare. Sartuko dugu laranja pixka bat baitare begira, kolorea emateko. Goxo, hau ikusten duzue, nahiko itxila dago, baina egun pare batez edo irekitzen da eta oso polita geldituko zaigu. Zer gehiago sartuko digu label batzuk gehiago. Nire gustatzen zait betiro berde pixka bat nastia, zertik berdiak begira. Freskura eta goxotasuna ematen dio beti lore xortari. Berde pixka bat, eta orain kanpotikan berriro jerbera orili batzuk sartuko ditugu baitare, eta berriro lore buelta bat emango diogu. Alelien bat barna, jerbera gehiago, iris hau ere urdina, eta gero ikusten barruan daka hori pixka bat, oso polita da. Zeiduritzen, polita eta hiperikum berriro, batez ere hiperikum dena sartu behar dut, zertik lehen esan bezala ongi lehortzen da. Eta orain, bueltan, txukuntzeko eta lore xorta bukatzeko sartzen diogu iratzea. Iratzea berdia, begira ze polita. Olaxen, hau gero sartuko dugu kristalezko jarroi eder batian, eta ikusten baldin badugu egun hortan egun berua dela, egiten galduguna da trukitoa bezala, ura dakan jarroi hortan jela bota. Eta ura hotz-hotzien mantendu. Urrengo goizian berriro ur hori bota, eta berriro ur hotz-hotza. Ur hotz horrek zer egiten du? Pikin bat moztu eta zauri hori ur hotzakin itxi bezala egiten da, eta loriak gehiago irauten du. Orduan, orain zer egin behar dugu? Pixka bat moztu, berdintzeko, esterikan gabe, lore xorta. Begira ze politia gelditu den gure lore xorta. Orain, lotu egin behar dugu. Hemen jarriko dugu, eta sokatxo batekin lotu. Begira. Listo. Lotua dakagu, begira ze lore xorta politia gelditu den, baina nola aman eguna den, gure amatxondako, apaindu egingo dugu alako zelofan polit batekin, begira. Zegoxo, itxura eman, eta oraingoan berriro lotuko dugu, baina laxito honekin, begira ze politia. Eta, nik uste hau amatxo guztieri gustatzen zaigula, la kolore freskua politia, usaintxua gainera, koloretsua, zer gehiago? Begira. Hau izan da gaurko gure amatxondako lore xorta. Eta bukatzeko lore xorta egin dugu, baino esatia badago baita ere lore moztua ez baldin badugu etxera eraman nahi, landariak baditugu, bai orkideak, bai San Pauliak, etxe barrengo landaria edo kanpokoa izan liteke. Aukeran loria da, eta denak politiak dire. Aia, ze gauza ona dia lorek, gaino nik izan esti usaila da katalana, ze ona. Ze reportai polita, ez dakazu aitzakirik, ez erosteko loreik igande hontan, Ez alda. Amantzako. Amantzako, hainbeste maite dugun ama, beti gure gainean daudenak guri dan osaintzen, gutxinez oparitxo bat eman, Bueno, eta gurean jarraitzeko. Hemen, inbiar deuna da, behitu hor dakasuna da, inbiar dezuna da, birrindu, eta listo, lehen da bizioi bai, tapa jarri. Tapa jarri, bestera goitiak. Bestela, ganateko zaiguta. Oso ondo. Behitu, hemen dikan aldizkia zure bai, ostotxo batzuk atea, gero? Bola. Txikitu inbiar dezuna. Bola esan diazu. Hori da. Hemen ostokatea ere bai, bale?
Ostoiek... Txikitu? Bai, txikitu... Sartu osoik. Ez, hone esne gaina izartzeko da. Zu hori birrindu, eman birringailuai. Hor gora, eta hori birrintzen utziko dugu. Eta kio ingo deuna da... Hori da. Oso ondo, oso ondo. Hau nika eskuz arrotuko etorrela. Ni uste garraspa, ez dula puntu hona horrek. Ondo dago ja. Bai, listo. Arrapatu du hori puntua, gero... Hor, kopatxua betetzeko, ezin hobe. Ze pinta daukene. Hori bai sanua gaina, platanua eta marru bila. Hori bai, gero pizka trampa ingo dugu, esne gaina, gainetik jarri, txak, pizkat, Egia san marrubik, natakin ze gauza hona dian, Ze gauze postre goxoa. Ezin hobia. Bueno, ze txikituko izut, hola o txikioa? Bai, aldezun txikina, baina ondo da hola. Ondo, pizka sustarra kenduta. Sustarra kenduta, bai. Sustarra kenduta. Vale, ostok. Pentsatzen nu. Hau gero... Hau kendu imeako zala igual. Hau igual, hola... Landatuta berriro, hola... Eskajiak egiteko. Bueno, bakite bai, dantzan ibiltzen zehala. Ibili, festatan. Festatan, vale. Ta ze dantza mota guta ez ezkizu? Trikitixa, bai, Bai, trikitixa. Kupela, lehen gari erretiatua, kupelakoa. Bai. Kupela zanetzako... Agarra parranda egite zianak horrez, da? Ni nahiz izan parrandera, baina kupela gerozkoa zane. Vale. Nere garaien etzan kupela ikola zan, zean. Laja. Vale. Eta orduan ze, trikitixa dantzatzen zenun, eta ni pentsatzen zure garaian nik nire guraso kontatuta eta hola, jende dantza asko eskatuko zizun hola bailetan da, holakotan da, Beti gainetik entu berre, ez da, danak, ez da? Ez? Kontau pizkan, hola esan garai horietan? Orduan, generalen jute ginen trikitixa eikia eta eikia gendun da... Eskatzen zo nahi batzu bai ez eta beste ez. Nahi bai. Kalabazan bat izan dugu. Bai, Ona. Bai, nik hori aita beti kontatzeo, amai eun aldiz eskatu ziola dantza, eta beti beste batzuk enjute zala, eta azkeniko batian, Eunea ino aliatu alzan eskatzea. Ez dakit, beti pizkat esageratua da, Ona. Baina, hoi da hemengo dantza, trikitixa. Bai, ez da? Hoi, eako txin behar lukean, etzako, txikitan. Bai, txikitatikan, ez da? Eongo die, tokike, zentok eta hola eongo die. Badaude, baina bai, egia esan, hainbeste erregetoiak eta historik eta alde batea utzi, eta pensa gure de dantzak egin, izardi pixka bat atea eta ejertzizioa, da, ze gauze. Gauza asko dauzke. Ez que gauza erra da dantzan, Bai. Pentsa daude, baina bitu gauza tindiar hemen. Ja platera mina jungo naiz, kopatxuare bai, eta hemen jarriko ditu. Ni uste pare bat jarriko ditutela hemen, platera ratzeko garaian. Eta gehen guen bedu, kopatxua prestature bai. Hau, atera detena, hau zan, uste. Gure garai gainaz trikitixa bazan, gehiago zan. Guain gero sartu zan beste... Beste, leno, rock'n'rolla eta hip-hopa, txumba eta, Olako kezalditu zu dantzatzen? Ostakit nik. Guain, perreo eta olako eta ite guenago, ez dakit nola esatean. Ez dakit ondo esan deten, Ez dakit nola dien. Tuerkin, uste dala. Berrik atatzen aitzeie. Bai. Beti izaten da modernun bat zeo zerateatuena, Bai, eta beti... Esku bera eta. Bai, eta egia esan, gure, rock'n'rollaz izanian da, hainbeste... Hola, brum, bakarrik buia entzutea, ez da musika entzuten. Egi, da, hori etorri zan, da hori erotan. Da, guen, beste hau dao, etorriko ja gauzak etxore bai, ez da? Zukutezea, ojute ginen, taberna batea, olo que sea, Oiko nio gota, bela roieko nio gota. Itzeitik etxe onda. Bai, no? Bota oia, vale, goia da hartuko eta mendikan, bat, marmela dantzako, eta bestia, hemen txe, ez nire gain goxua, hola. Gaina, hola, guztetzen, gilegi garrotu gabe, hola, semi-montatu esatea da. Auro altxa zaizun. Bueno. Hoi izango da, daukezula, ja. Bai, esku hartuta. Esku hartuta, eta esaten daba, más vale maña que fuerza. Bueno, ez, hori eman da eman, ez da bestikan, Hemen behitu, hau bukatzeko. Hola. Bota holako batzu gainetikan, bale? Bota holako batzu gainetikan. Zenbatxu zate jazu, lau bospat. Bai, 6 ere bai. Eta hemen ingo deuna da, bestaldere. Hemen behitu nagatu zaigun hau, Hau epelian mantendu hola bestelak ego gortu iten dia, Behitu jarriko jo gorrela xe. Azteko. Eta bestia ere bai.
Horrelax, eh? Ui. Arzuku pixkat arrabatu berdet hemen dinan. Karamelo hau. Ba, indeu, gaurko saioa. Bueno, gaur zetokatzen zaizu, ze eman berdiozu? Zikun zea, dantzeitea edo... Ez, gaur ja... Bai, pilates dauket. Pilates dakazu gaur? Bai, pilates. Gaur pilatesia jungo naiz. Han, dana jarriko dituzu hankasgora, ez da? Bueno, hortxe mentatxo bat. Gehienak, ni ongo naiz bigarren azarrenetakoa. Bai, Baina ahilen hau hain eta hankak erki jotzi jo beti, hola. Bueno, hementxe, gaurko pasteltxua, pastel de nata deitzen dana Portugalen, eskerrik asko etortzeatikan, jarraitu Zuri. goxatzen, Horaxe, hola, energia horrekin, eta gu hemen jarraituko deuz. Aldeun neurrian, bai, beitu, ikusi kopatxoi pixka bestimenta faltazen jola horre. Venga, bukatzeko historia. Hau olaxe, eta listuak hau. Bueno, ze, dantza pixkatin behar deu? Kupela, ose? Bai, tikitix balak, Tikitixa? soinu balak zo. Soinua ez, mingaina. Venga, soinua garri mesedes, vale? Bai, joa, Venga! Nola ink. Yay!